Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan, Beriain mendia igoko dugu. Beriain, Handia mendilerruan kokatzen den mendia da. 1484 metro ditu eta 860 metro desnibel gutxi gora bera. Guk, Unanutik hasiko dugu gure ibilbidea. Hainbat ibilbide ditu, baina gurea hemendik hasiko da. Hemendik hasi eta gutxi gora bera 9,5 kilometro ditugu joan etorri. Beraz, motxila hartu, gauzak prestatu eta bagoaz. Beriain mendia igo baino lehen esan bezala, motxila prestatuko dugu. Hemen Unanu herrian iturri badaukagu. Kamela goraino bete eta mendia igotzen hasiko gara. Unanu herritik ateratzen, Beriain mendia igotzeko kartel hauek ikusi ditzakegu. Hemen, GR batzuk adierazten dizkigu, eta goian Beriain mendiaren ibilbidea. Bagoaz gora. Unanu herritik atera gara eta pista hau jarraitu dugu. Hemendik gutxi gora bera, kilometro terdi daramagu. Eta esi honetara iritsi gara. Esi hau jarraitu eta pistatik igoko gara Beriain mendia ikustera. Hemendik ikusten dugu. Ikusten duzuenez gaur eguraldia ederra zaigu eta eguzkia daukagu. Gogoratu, krema motxila eraman behar dela. Bagoaz gora! Beno, iritsi gara ja iturri honetara, pistarekin bukatu dugu eta berehala bidezidor hartuko dugu. Igo baino lehen, berriro ura hartuko dugu badezpada, bete eta berehala ja hor bidegurutzean gora eginez. Bagoaz ja. Iritsi gara bidegurutze honetara. Hemendik aurrera itoak jarraituko ditugu. Itoak harri multzo txiki hauek dira. Hemen, alde honetan ditugunak. Hemendik poliki Beriain mendirante igoko gara. Beraz jarraituko ditugu. Bagoaz! Bidegurutzetik atera eta metro batzuetara kriston aldapa daukagu. Desnibela gero eta gogorragoa da. Hemen pagadien artean sartuko gara eta behintzat itzalpean igoko dugu lehen zatia. Bagoaz aurrera. Beriain, Nafarroako Handia mendilerroan kokatuta dagoen mendi ikusgarria da. 1484 metroko garaiera dauka eta sakanako baiara murgiltzen da. Bertara igotzeko ibilbide ezberdinak daude. Guk Unanu herritik doana aukeratu dugu. Kilometro gutxi, baina desnibela handia eta gogorra duen mendia da. Pagadietatik pasa eta harri solte ugari dituen zatietatik pasatuko gara. Parean, Aralar mendilerroa eta atzean Handia mendilerroa utziz. Lautadan zehar, pasai ederrez gozatzeko aukera izango dugu. Parean, San Donato baseliza nagusi delarik. Nafarroako tontor berezietako bat eta Euskal Herriko erdigune ezagutzeko aukera bikaina.
Bueno, egunon lagunak, gaur, hemen, Unanura etorri gara, Beriaingo zerrara edo Sando Natokao mendira. Egun eguzkitxo hontan saiatuko gara zuen ganatzen hemengo edo hemen bizi diren animaliak eta landareen ezaugarriak zuen ganatzea. Ea gustokoa daukagun eta ea sorterik daukagun. Ergoienako bailaran, pixkat paisaiaren inguruan hitz egiten, ikus dezakegu edo antzematen da, pixkat baditugula, bai soroak, bai basoak, bai errekatxoak, eta dena mendatez inguraturik. Hementxe, atzekandean ikusi dezakegun moduan, ja belarrak egiten hasi dira. Hementxe, garrantzia handia dauka abeltzantzarentzat, orain udaberriaren azkeneko partian, belar hauek moztea, biltzea, eta gure aberei belar hori neguan edo eskasia dagoen momentutan pixkat haien ganatzeko. Atzekaldean ere ikusten da nola Beriain mendateak goruntz egiten duen heinean, nola basoa pixkat dominatzen duela. Hementxe, Beriaingo hegoaldean ikus daiteke nola hasiera batean aritzak izaten ohi dira dominatzen dutenak paisaia eta soroen gaineko partea. Paisai honek sekulako bioaniztasuna ematen dio bailarari. Horrela, basoak eta arbolak soroak inguratuz, aurki ditzakegu nola harrapakariak bizitzen diren eta nola ugaldu daitezke eremu hontan. Hementxe, egun eguzkitxo hontan, segurazki sorte izango dugu eta haizetik harrapari hauek pixkat ikusteko aukera izango dugu. Saiatuko gara eta behintzat ikusiko dugu haiek erabiltzen dituzten ekosistemak. Gaurko saioan, Unanu herria ezagutuko dugu. Sakanan gaude, Sakanako landa eremuan, hemen ikusten ditugu hemengo landak, hemengo belaiak, zelaiak, baita ere hemen inguruan ditugun mendizerrak, hantxe daukagu Aralar, eta nere gibelean Unanu herria eta baita ikus dezakegu Beriain edo Sando Nato mendia.
Hementxe dugu Maitoni, eta oraintxe bertan Arbizuko kanpinan gaude. Kanpin ekologikoa, ezta? Bai, ekologikoa hasiera batean beste zera bat eman nahi genion, da, hortik kontzientzia pixka bat ere bai, eta hortik jo genuen, eta, batez ere eraikin eta energia berriztagarrien inguruan kokatzen du gure ekologikoaren zera. Tras kanpina, Arbizuko kanpina, Sakanan kokatuta dago. Sakana batzutan beti lotzen dugu baita Altsasuko industriarekin edo baita hemen inguruan dauden herri batzuekin, ez? Baino oraintxe bertan Sakanako landa eremuan gaude, ezta? Hemen alde batera utzita bai trenbidea, autopistak eta hemengo trafiko guztia eta hola, hemen berriz leku lasai batean gaude, eta batez ere hemen dena mendiz inguratuek. Hemen Sakana egin du, Ergoiena baiara, hemen dagoena, handia eta basa azpiontan, hemen leku bakarra da irekitzen dena, Irurzundik Lakuntzara da nahiko sakana, eta gero Etxarretik Altsasura ere nahiko sakana da, baina hemen egiten du irekiera hau, Leziza ibaiaren hori jaiotzen den lekutik, irekitzen da, eta benetan zoragarria da. Berez, oraindik hemen nekazaritza badu bere garrantzia, ezta? Batez ere abeltzantza, ardiak dira batez ere hemen ardiak eta behorrak, behiak ere gutxiago, baina garai batean hauek, hemengo lurra hauek denak ereiten ziren, bai garia, bai... Garia. Bai, garia ere, bai. Orain ereiten da, gari pixka bat eta, baina gutxi ez lehen bezala. Bai, ikusi ditugu argazki zaharretan eta ikusten da nola ez bakarri Sakana, baizik eta adibidez Ultzama, gaur egun Ultzama beti lotzen dugu berdea kolorearekin, olako zelaiak, olako landak, eta nola garai batean berriz dena bagaria, artoa, eta hola beti beste kolore batekin ez, dena garai hortan segurazkire koloreak ez ziren hain berdeak izanen, baizik eta horiskak, eta... Eta, omen, esaten da, lur honek denetatik ematen duela, eta uste txarretan ez da belarrik ere, ez da? Bata eta, aloia, denetatik, ez? Jokatzen zen, etxetan behar zen guztiarekin, azken batean, ez? Azindaren zat, garia eta garagarra behar zen, eta etxeko ejateko, berriz, beste haineko denak, ez? Eta lurra, eguraldiak laguntzen badu beti ematen du. Pagaditatik atera eta aldapa gogor honetara heldu gara. Hau poliki-poliki hartuko dugu. Oso desnibel handia dagoelako kilometro gutxitan. Beraz, poliki-poliki eta mantxo-mantxo lekuetan paratuz, igoko dugu aldapa guztia. Bagoaz, poliki-poliki. Aldaparen azken txanpa geratzen zaigu, eta hemendik geldiune txiki bat egingo dugu. Hemen gobistak eta parajeak ikusteko. Hemen parean Handia mendilerra daukagu, eta hemendik Sakana guztia ikusi dezakegu. Azkeneko txanpa geratzen zaigu, desnibel gogorrena egiten ari gara, eta hemendik ur pixko batedan, eta horrela jarraitu.
Aldaparen ostean Lautadara iritsi gara, hemen haize desente dago. Beraz, poliki-poliki, San Donato santutegira iristera joango gara. Bagoaz! Azken etxeko txanpa daukagu orain hemen, haize pixko bat daukagu, baina eguraldia ederra benetan. Hemen aurrean San Donato baseliza daukagu, eta berehala gerturatuko gara. Hemen zeo zer jan, eta gure parajeak disfrutatzeko aukera izango dugu. Iritsi gara gude gaurko tontorrera, Beriain mendia, 1484 metro dituena. Hemen parean, San Donatoko baseliza daukagu. Eta hemen beste aldean, kriston parajeak eta kriston bistak. Hemen Sakanako bailara daukagu. Eta beste aldean, Handia mendilerroa geratzen da. 4,5 gutxi kilometro izan ditugu igoeran eta 860 desnibela positiboa izan dugu. Gogorra izan da benetan, aldapa gogorrak daude. Orain, parajeaz disfrutatuko dugu, zeo zer jan eta berako bidea hartuko dugu. Bagoaz! Hasi dugu dagoeneko, Beriain edo San Donatoko mendiaren igoera, eta ja, lehendabiziko maldetan, oso adierazgarria da lehen itzegindako paisaiaren pixkat antolamendua. Ikusten ditugu, bai, ene atzekaldean, soroak, larreak, batez ere belardiak, eta holako lauki edo forma poligonaletan pixkat inguratuta arbolekin. Hementxe, justo ikusten da Ergoienaren bailararen zabalera nola sakanarekin elkartzen dela. Han bukaeran, atzeko partean, bai Azkorri zein Arats mendietako gailurrak ikusten dira. Ez pentsa, urtean ez da askotan olako egunik izaten, ze askotan, bai Belainoa zein Langarra, menditontor hauek estali egiten ditu. Ere ikusten da, nola, pixkat mendiean barna, pixkat altuera lortzen dugunean, nola basoak dominatzen direla beste larre eta soroen artean.
apurka-apurka, Beriain mendiko 1500 inguruko altueraraino helduko gara, eta hortikan bista izugarria izango dugu inguruko herri eta mendien artekoa. Geologiaren aldetikan oso leku bitxia da Beriain mendia. Hementxe ikus dezakegu kararriz konfezionaturiko edo haien ezaugarri naturala baiti harri sendo horiek hor mantendu egin dira urteak eta milioika urtez. Aldiz material bigunak edo bigunagoak erosionatu egin dira, higatu egin dira, eta bai haizeak zein uraren ondorioz olako forma bitxia heldu da gaur egunera arte, eta hementxe Sakana eta Ergoiena bailarak bizitatzen dugun pertsonek, hortaz disfrutatu dezakegu. Egitura honi sinklinal, zintzilikarakoa edo kolgado deitzen diogu, eta hementxe forma bitxi hauek eragiten du edo olako pareta izugarriak. Hementxe Ergoienatik, Zandonatotik Ergoienako pareta guztiak, horietaz disfrutatzea oso paisai polita eta adierazgarria da Nafarroaren iparraldeko bailara hontan. Hemendik hegazti xelebre desiente ikus ditzakegu pareta erraldoi hauetan haien etxe bizitza aukeratzen dituztenak. Jarraituko dugu bidea aurrera. Beriaineko igoeran baditugu zoro natural asko, eta hementxe inguruan entzuten dira eta ikusgai ditugu zeinbait intsektu espezie ezberdin. Agian denen arteko edo denok ezagutzen dugun espezie bat, erle arrunta da edo apis apifera den. Hementxe ikus dezakegu nola badaude landalan lore asko hementxe haien lana, haien ugalketa lana egiten dira, eta erle hauek polinizatzen dituzte askok eta askok. Dakizuten bezala, erleak oso mesedegarria dira gure bizimodurako. Ze haien lana oso importantea da ezagutzen ditugun landarediaren mesederako. Lorez lore egiteko lan hori, polena hartu eta haien arteko banaketa eta fertilizazio hori burutuz. Haiek eskuratzen dute polen hori eta eztia bihurtzen dute haien erletxeetan. Hementxe, Unanun eta Nafarroako leku askotan erletxe hauek zaintzen ditugu, eta dakizuen bezala mundu mailan erleek arazoak dituzte. Bai parasituak, bai harrapariak, eta abeltzain moduan katalogatuta dago, eta oso erne ibili behar dugu haien kontserbazioan. Ze jakina da, industria eta abeltzaina moduan haien mesedeak oso importantea direla gure bizi modu osotarako. Ez bakarrik ezti goxoa
gure ganatzen dutelako, baizik eta naturan haien lana ikaragarria da. Hementxe baditugu bi orkidea mota, ja loreak joan zaizkie, ja ikusten da nola fertilizaturik dauden, eta ja hementxe fruituak, bola batzuk, aterako dira eta hortikan haien haziak urrengo belaunaldia pixkat koiztu ahal izateko. Hementxe ikusten ditugu ere marigorringo batzuk, bai ale batean zein bestean. Marigorringoak oso erabilgarriak dira ere gure baratzetako kontrol biologikoarentzat. Haiek izango lirateke pulgoien kontra edo haien jakiak pulgoi horiek dira, ze askotan gure landarediak edo gure baratzetako espeziak ahultzen dituztenak. Sartzen baditugu marikitak edo marigorringoak, haiek pixkat izango lirateke lehoia eta gazelaren antzekoak. Hauek izango lirateke lehoiak eta pulgoi gisakoak izango dira gazelak. Haie espezie desente daude eta haien orbanetan fijatu behar gara espezie hauen artean pixkat bereizteko. Hementxe handaude bere lanetan. Eta orduan zuek erabaki zinuten orduan hemen kanpin bat eraikitu zinuten hemen. Zenbat urte ditu kanpinak? Pues guai, San Juan egunez egingo ditugu 8 urte irekita, ofizialki. 2011 San Juan egunez ireki genuen. Aurretik 2 urte zibili ginen hemen lanean, dena hemengo infrastruktura guztiak eta antolatzen. Eta lortu genuen irekitzea San Juan egun batez. Albizun egun berezia, jai eguna festa direlako. Eta kanpina ekologikoa. Orduan, ze baldintzak bete behar ditu kanpin batek ekologikoa izateko? Baldintzak bakoitzak jartzen dizkionak, bere buruari. Orduan, esan dizudan bezala, guk jo genuen, por ejemplo, eraikin hauek lastoarekin eginda daude, ur beroa eta kalefazioa, etxetako kalefazioa dugu biomasarekin, haiz errota batzuk baditugu, orain eguzki plakak jarri nahi ditugu, eta lanbide hortan, eta alden material gertuenak erabili, eta horreko. Eta ze jende mota etortzen da? Hola turistak edo bertako jendia? Gehien bat hemendik Gipuzkoa, Bizkaia eta Nafarroa, Arabatik ere badaude, baina gehien bat, eren bat esango nuke, iaia, Nafarrak, Gipuzkoarrak eta Bizkaitarrak. Eta gero udan ja, beste kontu bat da, udan, edo Aste Santuan orain, gehiengoa izan da katalana, egon dira andaluzak, madrileñoak, denetatik. Sudafrikako jendea ere pasatu da, Eta ero baita hemen baituze ekitaldi ezberdinak, egiten dira hemen naturaekin lotutak eta bar, ezta? Hor dugu eraikin bat, yoga irakasten den eraikin bat, eta antolatu izan ditugu gero planta medizinalen inguruan txarla batzuk, eta saiatzen gara, gero egin genituen bere garaian ere, hasiera hartan, labeak lurrarekin da eraikitzeko kursioa, beste omen hau eraikin hau berotzen dugun hau ere horrela dago eginik, kurso batean eginik, egin izan ditugu. Eta, lehen aipatu dugu, nola nekazaritzak, oraindik badauka bere garrantzia hemen, zonalde honetan, nekazaritza baino abezaintzak, nola hemen ardiak eta baituzte hemen, eta berez gainera baita hemen inguruan ditugun mendiak, bai Urbasa, bai Handia, baita Aralar ere, harreman handia daukate baita ere, ezta, bazkaleku bezala, oraindik ere, eramaten dira, hazienda eramaten da oraindik, ez, hemen dira. Ia gutxi falta da, maiatzaren baterako, etzi da, ezta?
Bueno, pues, Urbasako mendizerrontan, bakaikuarrak eta etxarriarrak jarriko dute maiatza deitzen diona, eta da, garai batean seinalea, ja, hazin da, gora emateko bidea zegoela, ez? Ja, eguraldia ere laguntzen du, eta baina hori badaude, bai, badaude, erabiltzen da. Eta gero baita mendi hauek ere, naski, turista pila bat erakartzen dituzte ere. Hemen ondoan daukagu adibidez Beriain. Beriain, baita ere San Donato deitzen dugu, baina naski San Donato da Baseliza, ez da mendia, baizik eta da Baseliza. Eta jende handitza erakartzen du, adibidez, Beriaingo mendia. Bai, ez da, nik entzun dut Euskadi Irratian, bain dela, baritu urte batzuk, honi Txetxu Urbietari entzun nion Hiru Errege Maila edo programa horretan. Bai. Esan zuen, Euskal Herriko mendiri bisitatuena zela. Ah? Bai. San Miguel edo Larun baino gehiago. Bai, eta bueno, egia da jende asko ibiltzen dela. Baritu aukera asko igotzeko, Ugartetik, Unanutik, Lakuntza Arbizu, bide liburu bat ere badago, hemengo xenda guztiekin da idatzita. Eta gero, hortik Handiatik, Lizarragako tuneletik ere bai, da 15 kilometro, oso politia da, eguraldi on batekin egiteko. Eta jende asko erakartzen du. Eta, bueno, jende hori, kanpinetik ere pasatzen da, asko behintzat. Baina hemendik, oraintxe bertan, hemendik, kanpinatik, Beriain mendia, izugarrizko amildegiak ikusten ditugu. Jendea igotzeko izanen ditu aukera ezberdinak, ezta? Batzuk naski badute mendi ibilbide ez dakit errazak diren edo gutienez ez dira hain, hau da, berza aukera izanen zen ja, zuzenean goiti, amildegi hauek igotzea, ezta? Ba, bueno, mendia azkenean mendia da, Beriain ez da oso handia, ia 1500 metro ditu, baina bere arriskuak badira, noski. Guk antolatzen dugu, mendi lasterketa bat, ekainaren 16an egingo da, eta Beriain igotzen da Eskubitik, Unanutik eta jaisten da Ugarte aldetik, eta gero hasita bukatu kanpinean egiten da. Eta, bueno, bigarren urtea izango da, hori rekorridu horrekin egiten duguna, eta polita da. Beherako ibilbidea hasi baino lehen, aipamen txiki bat egingo dugu. Hementxe Handia mendilerroaren jarraipenean Euskal Herriko erdigunea daukagu. Benetan jende askok dio, hemen Beriain menditik Euskal Herriko paraje eta bisterik ederrenak daudela. Hau esana, bagoaz ja, ibilbidea berantz egitera. Ibilbidearen jaitsieran gaude, eta hemen ikusten dugu leku teknikoa dela. Hemen materiala nik uste dut gomendagarri izango zela 2 makilera matea, jaitsieran dagoenan oreka mantentzeko, eta azkenean harri tarte txiki hau pasatzeko. Gero ja pagadin artean sartzen garenez, makia gorde ditzakegu, baina material moduan ondo etorriko litzaiguke. Bagoaz berara. Ibilbide osoan zehar, sailak ikusteko aukera izan dugu. Bai tontorrean geudenean eta bai ibilbide jaitsian ere bai. Orain, aldapa gogorrena pasa dugu, teknikona dena, eta pagadien artean sartuko gara. Poliki-poliki, Unanu herrira joango gara.
Pagadia atzean utziko dugu eta berehala bide zidorra utzi eta pistara gerturatzen hasiko gara. Hemendik 3 kilometro ditugu Unanu herrira arte pistan barna. Berehala bukatuko dugu eta iritsiko gara gure helmugara. Animo! Unanu herrira iritsi gara orain. Hemen daukagu kartel bat, GR 282 amaseigarren etapa markatzen duena, zehazki. Eta hemen ondoan, akerraren adarrak ikusten dira. Ez dakit, agian esan nahi bat izan ote du hemen, edo ez dakigu. Bagoaz herriruntz, gure helmugara. Gure helmugara heldu gara. Gaurko ibilbidea Beriain mendia izan da. Guztira, 9,5 kilometro atera zaizkigu eta 860 desnibel positibo. Gogorra izan da, aldapa gogorrak igo ditugu egia esan. Eguraldia bikaina izan da, paraje ederraz disfrutatzeko aukera izan dugu. Eta ibilbidea zoragarria. Oso gomendagarria da egun pasa egiteko familiakin, lagunekin edo zertarako. Beno, besterik gabe, hurrengoan ikusiko gara. Aio! Ergoienako bailaran, Unanun eta Sandonatoko inguruan oso lotuta daude abereak eta paisaia. Hementxe, ene atzekaldean, behorrak, pixkat aurrerago, ardiak eta behiak izan dira pixkat paisaia hau modelatu izan dituztenak urteetan eta urteetan zehar. Soroak, belardiak eta azken finean paisaia oso esanguratsua da animaliak eta batez ere abereak dauden edo ez dauden. Hemengo herri txikien ekonomian oso importantea izan da urtez eta urteetan eta paisaia bai goiko larreetan, bai basoetan eta bai beheko larretan oso importantea da animalia hauek mantentzea, ze paisaia eta abereen erlazioa oso importantea da gure bizimoduan eta gure naturan. Bueno, hementxe ibaia daukagu eta ibaiak zeregin handia izan du hementxe Beriainen eta Handia zerra bitarteko lana hain zuzen ere. Urteak eta urteak eman ditu igatzen, kararria urtzen eta hemengo prezipitazioaren ondorioa izan da orain arte eta gure paisaiaren barnean ikus dezakegun mendia zein bailara polit hauek. Hementxe gainera hurbiltzen bagara ibairuntz ikusten dugu zenolako lana egin duen ere harri, koskor, borobil, iaia perfektuak eramaten ditu ibaiak baiara hontan. Hementxe prezipitazioaren ondoren eta ibaiararen erdialdetik vegetazioa inguratzen du. Oso importantea da gure ibaietako vegetazioa, landaredia mantentzea. Askotan eta askotan itzala ematen diote ur hauei eta dakizuten bezala ur hotzetan eta harri koskor zein ur jauzietan bada leku horietan non uraren barruan oxigenoa sartzeko modua. Ur beroek oxigeno gutxigo jasaten dute. Horrela, landaredia mantenduz eta higadura eta energi potentziala dela medio lortu ditzakegu ibai guztien
forma ezberdinak eta hortan datza gure bioanistasunaren funts handiak eta horra izango litzateke gure Nafarroaren bizimoduaren eta biodibertsitatearen arrazoi nagusire bat. Beriain mendira etortzea, egun polit bat pasatzea izango da bisitariarentzat. Ez ahaztu, prismatiko batzuk ekartzea, ze bai soro zein baso non haitzetako animaliak ikusteko posibilitatea izango duzue. Gaur, mirubeltzak, zapelatzak, erleak eta abar handi bat ikusteko aukera izan dugu. Erne ibiltzen bazarete eta ehun polit bat aukeratzen baduzue, ehun polit bat pasatuko duzue. Espero dugu saio hau gustatu izana eta hurrengora arte. Mila esker. Eta norbait ere igotzen du hortik amildigetik zuzen goiti? Bai. Hortik ere igotzen da jendea. Denetatik dago. Baina hor bai, biharko da. Bere arriskua dauka, zantik hor daude, ni behin igo naiz, nire bizi guztian. Baina hor daude tramo batzuk, behin aurrera eginez, gero atzera ezin duzuna egin. Osea, gora, bera ezin da, gora. Orduan, jende pila bat pasatzen da hemendik eta bai Beriain eta gero baita ere aipatu ditugu hemen inguruko beste mendi hauek ere nahiko erakargarriak direnak, ezta, bai Urbasa, Handia eta noski baita hemen ondoan daukagu Aralar eta Aralarko santutegia. Guk Aralarrekin harreman handiagoa dugu, zengatik Aralargo unioa esaten dena dira 18 herri uste du direla, hemen sakanako batzuk eta araizgoak besteak, Brintza eta Gaintza eta hoi. Eta orduan hor egurra ekartzeko ere bidea badugu, loteak urtero nahi duenak apuntatu eta egurra ematen digu. Eta Alar da beste niretzat personalki da gehiago, mendi gehiago da. Beste zera bat da, xarma bat dauka, Alarrek. Mi esker, gu jarraituko dugu, jarraituko dugu Unanu herrian, lehen ere egon gara eta aski herri ederra baita ere, eta jarraituko dugu herria bizitatzen. Eman eskuminek, unen horrei. Ados, mi esker. Zuei. Erran bezala, Unanu herria sakanako landa eremuan kokatuta dago, eta Beriain, edo San Donato mendia ez ezik, baita ere hemen inguruan daukagu oso hurbil, Handiako mendizerrak, baita ere Lizarraga herria hortxe bertan daukagu, eta gaur egun Unanuk baitu 100 bat biztanle, 110, hortxe gutxi gora bera, eta berez hemen oraindik ere hainbat nekazari eta bizi dira.
Eta hementxe daukagu Beiriain edo San Donato mendia, eta hementxe akitzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.